Euskaldunak dira Amin, Ansu, Narcisa, Jon, Keila, Marcos, Maurizio, Gina, Jennifer, Daniel, Michel eta Valeria. Algerian, Senegalen, Errumanian, Pakistanen, Brasilen, Bolivian, Sardinian, Uruguain, Mexikon eta Nikaraguan jaio dira. Bizi berriz, Ibarran, Lekeition, Larrabetzun, Etxarri Aranatzen, Mutrikun, Lezon, Azkoitian, Arbizun eta Zaldibian bizi dira. Arabiera, Wolofera, Errumaniera, Urdua, Portugesa, Sardiniera edo Gaztelera jaso dute etxean. Baina euskara ikasi dute, eta euskaraz aritzen dira bezeroekin. Izan ere, tabernariak, zerbitzariak edota dendariak dira guztiak. Ostalaritzako eta merkataritzako langileak dira. Euskaldunak izan arren ordea, askotan azalaren koloreagatik edo aurreiritziengatik erdaraz hitz egiten diete gainerako herritarrek. Kanpokoa naizela uste dute. Kanpokoa naizela usten dute. Baina ni ere euskalduna naiz baita. Ni ere euskalduna naiz. Ni euskalduna naiz. Ni euskalduna naiz, euskalduna gara. Ni euskalduna naiz, euskalduna gara, egin nirekin ere euskaraz. Euskalduna bazara, hitz egin nirekin euskaraz. Egin nirekin euskaraz. Egin nirekin ere euskaraz. Egin nirekin ere euskaraz. Egin nirekin euskaraz. Egin nirekin euskaraz.